Otro laboratorio que se llama Iriquía, que tiene que ver con una mezcla de iría y irequía. Entonces, en este caso sería pensar las tecnologías de la información y de la comunicación desde los conceptos de la cultura abierta, del código abierto o de compartir el conocimiento. Et puis là, badaboum, en pleine figure, avec les choses, vous voyez. Bon, et tout d'un coup, j'ai vu que ce qui fait qu'une architecture soit quelque chose de réel, c'est les personnes qui l'habitent y que son en relación avec elle. Y finalmente el sistema, bueno, el laboratorio de parques culturales que tienen que ver con pensar los parques como lugares sociales conectados entre sí en una perspectiva también transfronteriza, conectándolos en la misma ciudad y también en un espacio más amplio. La candidature de Saint-Sébastien 2016 est quelque chose d'assez unique puisque c'est une candidature transfrontalière. De cette manière-là, on élimine d'une manière assez naturelle la frontière. Alors il y a des gens qui le font assez régulièrement, un peu comme moi. Moi j'ai la chance d'être ce que j'appelle un citoyen transfrontalier. Je traverse régulièrement la frontière, que ce soit dans ma vie privée ou dans ma vie professionnelle, vu que j'ai la chance d'avoir un bureau à Biarritz, un bureau à Saint-Sébastien et d'habiter à Bayonne. Gaur egun, pertsonak geroz eta gehiago mugitzen dira alde batetik bestera. Garraioen hobekuntzak eta informazio eta komunikaziorako teknologia berriek personen mugikortasuna erraztu eta areagotu egin dute. Mais je pense que la candidature vient pour donner cette opportunité à beaucoup plus de personnes. Leur faire prendre conscience que l'ensemble des actions que nous devons développer aujourd'hui doit se faire sur un territoire beaucoup plus élargi, qui doit inclure l'Iparralde et l'Hegoalde, qui doit permettre également à tout porteur de projet d'élargir sa vision. Gure proiektuaren ezberdintasun handietako bat bere mugaz gaineko izaera da. Baliabide propioak eskaintzeaz gainera, iparralde, herrialde oso eta Europako proposamenak barneratzen dituelako. Orain arte izan ez dugun zehaztasun mail bat eskainiko digute teknologia berriek, eta era honetara politika jasangarriagoak aurrera eramaten, eta bestetik pertsonen konportamenduak hobeto ulertzen lagunduko digu. Donostia edo Gipuzkoa bera, airetikan zerutik ikusiko bagenitu, bi kolore antzemango genituzke, itsasoko urdina eta lurraldeko gure mendietako berdea. Bi kolore hauek nire ustez irudikatzen dute Donosti eta Gipuzkoaren ezaugarri oso importante bat, eta da oreka. Oreka territoriala, baina baita natur baliabideen oreka. Eta nik uste dut Donostiko hautagaitzaren proposamen honen erronka handia da, oreka lurraldearen eta jendearen oreka honi eustea eta hobetzea. Gaur egungo kontsumo maila jasanezina dela. Gaur egun munduko biztanle guztiak Donostiar edo Gipuzkoar batek bestan beste kontsumituko balu, beste bi planeta beharko genituzke. Mugikortasun eredu jasangarrietara igarotzea, bidegorrietan eta garraio publikoan inbertsioa handiak egin dira Donostin eta Gipuzkoan azkeneko urteotan, eta bide honetan oraindikan badaukagu bidea hobetzeko, energia fosilengan daukagun menpekotasuna gainditzeko. Europan helburu oso ambiziosoak markatu dira, energiaren 20% murriztu behar dugu 2020-rako, eta energia berriztagarrien bidez 20% sortu. Gipuzkoan eta Donostin oraindikan urruti gaude helburu hauetatik, eta nik uste dut 2016ko hautagaitza honek pizgarria izan behar duela helburu hauetara hurbiltzeko, eta ez hori bakarrik, helburu hauek zergatik ez gainditu ere. Donostia 2016ko hautagaitzan herritarren parte hartzea, herritarren olatu talkak funtsezko elementua dira. Baina nik usten dut ingurumenaren kontserbazioaren ikuspegitikan herritarren parte hartzea ez da bakarrik desiragarria, guztiz beharrezkoa da. Herritarrek ez badute parte hartzen aktiboki ingurumenaren kontserbazioan, kontsumo arduratsu batean, mugikortasun proiektuetan eta bar, oso zaila izango da helburu konkretuak lortzea. Guztion parte hartzea beharrezkoa da eta hautagaitzaren proposamen honetan denontzako proiektuak egongo dira. Y un día los Aitas de Álvaro Yesti nos llevaron a un concierto. Nuestro primer concierto. Fue una pasada. Una fiesta enorme de cosas relacionadas con el mar y hubo un concierto de 3 días en la playa. Había antorchas, bengalas, había como una ballena flotando y había un montón de grupos de estilos diferentes. Pues desde Concha Buica, Clarís, Yusundur. Y entonces apareció Rage Against the Machine y Tom Morello empezó a cargarse las cuerdas de la guitarra. Yo me acuerdo de la cara que puso, estaba
como catatónico. Estábamos flipando. El ruido, las luces, la gente, era como estar en otro planeta. Deitzen digu prozesu honi, prozeso eferbe ascendentea. Hori zezen nahi du, 2016 da pastilla bat izango balitz bezala, pastilla hori ingurunean sartzen da, eta hasten da, pixkanaka konexioak sortzen, dinamika berriak sortzen, eta goraka egiten du, pixkanaka, eta 2016an, orduan bai, bere igoera maksimo hartzen du, evento bat modura, gauza pile bat sortuko dira, gertatuko dira Donostin, Gipuzkoan, Euskadin, eta kanpoko jendia etorri nahi izango du gurekin ospatzea aurretikan egindako lana. Ospakizun bat izango da 2016. Eta gero, sendatze efektu bat izango du insertatzerakoan berriro ingurugunean. Jende askok badakit galdetzen dula, eta etxean esaten arituko dela zertarako balio du guzti honek, esfortzu hau eta inbertsio hau. Egia esan kulturaren balioa nolabait ere formula matematiko baten bidez ezartzea oso zaila da. Baina zerbaiterako balio badu, nik uste dut hainbeste pertsona diferenteen beharretara edo nahietara, ideietara hurbiltzeko da. Allt det här såg jag och jag frågade mig själv om inte saker och ting verkligen kunde vara så här. Ja, varför inte? Visst finns det många sätt att leva på, att äga, att känna sig rik på. Det måste finnas andra sätt att bygga upp rikedom på än det vi är vana vid. Partaidetza prozesu honen ondoriak zeintzuk izan dira. Ez ditugu behar festival edo evento gehiago, baditugu eta oso onak. Ez da ekipamentu berriak edo infrastruktura berriak, baditugu, edo faltatzezkigunak bidean daude. Ontarako behar izan behar digu prozesu guztia hau da, ikasteko pentsatzen, sentitzen, amesten dugun pertsona, diferente amesten dugun pertsonak elkarrekin lan egiteko batera. Proiektua konpartitzeko gaitasuna izateko. Programazio anitz batek azken finean begirada oso desberdinak hurbiltzen dizkigu, eta horrek elkarbizitza askoz ere erresago batera hurbiltzen gaitu. Nolabait ere, beste baten desirak edo gogoak edo ideiak ulertzea, beste hori ere errespetatzea esan nahi du. Eta hori sekulako emaitza da. Eta horrelako emaitzak behar ditugu gaur egun. Iñaki Salvadorrek esaten duen bezala, nire hiriak, leihoak eta ateak zabaltzen ditun bakoitzean gehiago konbidatzen dit hemen bertan gelditzea, hortarako. Eta baita ere, ikasteko eguneroko bizitzan sortzen diren gatazkei aurre egiteko biolentzia erabili gabe, hortarako. Eta Europako kulturhiriburua izatea lortze hori aukera bada guzti hontarako. I just finished physics and decided to go to Europe to travel around for a year. And no intention of going to San Sebastian. I was going to Pamplona, San Fermin, the Bulls, but met other Aussies, and with them we'd go to San Sebastian to sleep on the beach. Anyway, so I met a girl, you know the way things happened, one thing led to another. We were young, it was summer, in a city full of incredible things, and each day was like a week long. One day we went to a place called the Tourist Museum or something like that. It was really strange. It was full of things which people would take there, the other tourists, and leave there, and then when they left they'd take them away with them. Felt kind of disorientated there, and it was strange. So that's when Kearney picked up the crystal snowball, and she showed it to me and she gave it to me, and she said, I've never been in Paris. It's not that she hadn't wanted to, but she always was where she was, and she was happy to be there. So she said to me, I want you to have this, so that you will always know that you are where you want to be. Kind of blew my mind. It was like my eyes had been opened. It was a revelation, made me think. And
decided, you know, I didn't want to be a physicist. I wasn't going to be a researcher or a lecturer or anything like that. And that I had to pack my stuff, go home. And I did so and joined the space program. That girl, those words, it changed my life.